etortzeatik. Egun hona gina, eskerrik asko etortzeaten nahi, eskerrik asko etortzen nahi zeaten nahi, eta eskerrik asko geosio etorriko zeaten nahi. Eskerrik asko baitare txistulariei, gaurko egun hontan launtzeatik, eta hemen dantzatu digutenei, irakasle eta guraso, mila esker, lantalde izugarria, izan da hemen lanen dabilena eta gaitxudana, mila esker, goiz-goizetik eta egun guztin zehar errepikatuko deuna, denon lana da, mimoz, esateigu honea xio. Lotuta nago, baino lasai, hola egongo naiz. Eskerrik asko. Txistularik orduan, naizue jo beste bat ateatzeko? Venga, emaiok! Ilusio hondiz prestatu diguten dantza bat aurkeztuko digute aurtengo eskola txikiko egunaz ospatu da eginako abestia ere entzungo deu. Hoi da, gogoz eta ilusioz, hemen ditugu gure protagonistak Aginako eskolako ikasleak. Zuekin, Aginako eskola! zuzendaria Leire Salaberria.
Txalo, Salaberria. Leire Salaberria, Aginako eskolako zuzendaria. Nervioz etorri alda, gaurko. Bueno, pixkat. Zate dute, olako egun haundinen bezperan, 3 klasetako jendia daude. Lo lasa ikeuenak. Ni ez baizaitakoa. Lo inezinik amorra zituekin horien bueltak ebiltzeianak. Hoi bai. Eta pixkat horrekin lotuta denak, kriston parranda ikeuenak. Horri jai-nun, Esan dira, eta aukero gizen duela, eta etxea trebitu parranda inda etortzia. Ez, esan txukunda de pixka behar dugu. Aste hau erokeri bat izan da, dena antolatzen azken momentuko gauzak iragarpena ikusiz, eskerrak, Andoni ikona esan zuen, eta bete da. Eta, bueno, ilusio handiz dena prestatzen ibiligea. Aldez aurretik esan nahiko nuke mila esker gurasoei, izugarrizko lan egin dudelako, hau elitzake posible izango beraiek ez balukete hau dena egingo. Beraz, bihotzetik, eskolan partez, eskerrik asko. Alde ustet, momentua dela aldarrikatzeko, bai eskola eta bai hezkuntza komunitatea elkarrekin jo behar dugula, denok elkarlanean aritu behar dugula, bestela eskola txikiak ez litzakete bizirik egongo, eta eskerrak eginako auzoak eta guraso izan direnak apustu egin zuten eskola mantentzeko. Zeren garai batean istekotan egon zen, baino eginako auzoko jendea suitsua da, potentziduna da, eta eskola mantendu eginda, eta horri esker gaur egungo neskamutilek auzoan eskola daukate. Nik oso denbora gutxi da emakit eskolan, eta hau nire bigarren ikasturtea da, lehenengoa zuzendiari bezala, kristona tokatu zait. Eta, bueno, esan barra dago guraso elkarteak izugarri lagundu duela, beraz, ez daukatitzik egia esan kriston taldea daukagu, bai irakasle taldea, bai gurasoak, eta hau dena posible izan da, denok elkarlanean aritu garelako. Bueno, besterik ez, egun zoriontsu bat pasa, ondo pasa, eta disfrutau, topera. Baina, jarraitu ingo dugu, bale? Guainitza emango jo, Usurbilko alkateari, Xabier Arregi, torri honea gure ondora. Galdetu nahi nik egon, ide espitxa bota baino leheno. Ja bukatzea ide mandatu eta ze sentitzea pena, lasaitasuna, posa, aupakia... Naber, kontestatu. Bukaratik hasikonak, aupakia, lasaitasuna, posa, eta behar bada hola pena pixkate bai. Baina, bueno, egia esan da, gozamena izan da, hemen zuen artean laburtez aritzea, eta, bueno, oso pozik aritu naiz, eta oso pozik noa. Egarra, ondo. Eskerrik asko. Ezala, lasai antzien etorri naiz, baina galdera egiten hasi zaidanean, urduri xamar ere jarri naiz, ea zer galdera inbierrote zidan, baina, bueno, nahiko txintxo portatua. Lehenik eta behin, eskerrak etorri zeatelako, erakundetako ordezkariok eta, Gipuzkoa osotik, Gipuzkoako txoko guztietatik etorri zeaten guztioi, ongi etorri. Festa berezia da, gaurkoa. Festa honek oso berea ditu hainbat ezaugarri eta balore. Esango nuke festa apala dala, neurrikoa. Hemen elkartzen garela ume, gazte, heldu, guztiok elkarrekin, harmonia ederrean ibiltzen garela gaurko egunez. Euskerak erabateko presentzia duela gaurko festa honetan, eta nolabait elkargune badala. Gipuzkoako herri guztiok, herri txiki guztiok elkartzen gara, eta horrek gure artean nolabaiteko harremana eta konplizitatea sortzen du. Beraz, niretzat oso festa kutxuna da, festa xumea bai, baina balio handikoare bai, eta gainera disfrutatzekoa. Beraz, hori opa dizuet lehenik eta behin. Eta festa honetara zerk elkartu gaitu, eskola txikien munduak.
Bada gauza bat, nik uste alderrikapen mailan ere esan beharrekoa, urtero errepikatzen duguna, eta da, ez dela herri txikirik eskolari gabe. Hori da, gure leloan bertan esaten duguna, eta hori da, behin eta berriz gogorarazi behar duguna. Beraz, gaur, festa bai, baina aldarrikapenare bai. Eta gora, beraz, eskola txikiak eta gora herri txikiak. Hori gabe, ez dago Gipuzkoarik, hori gabe, ez dago gizarte kohesiorik eta ez da lurralde kohesiorik ere. Sorteak, zoriak ala nahi izan du, eta aurkezleak ondo asko esan duen bezala, gaurko hau da nire jendaurreko azkeneko ekitaldia. Pozik nago, ala egokitu dalako, izan zitekeen beste zerbait ere, baina kasu honetan ala egokitu da, eta egia esan da aukeratzeko moduri izan banu, segurasko hause bera aukeratuko nuke, eta aprobetxatu nahi dut aukera hau, lehenik eta behin Aginako eskola komunitateari eta Aginar guztioi nire eskerrona adierazteko egin dezuen lan bikainagatik, ondo dakit zer nolako grina, ilusioa, zer nolako indarra jarri dezuen gaurko hau egun ederra izan dadin. Beraz, nire eta Usurbilgo udalaren izenean eskerrik asko bihotzez guztioi. Eta goraipatu nahi dut baita ere, egunez egun, eskola txikien proiektu komun hau iraunarazteko eta indartzeko lanean ari zareten guztiok, lan isila, lan apala egiten dezue, baina zinez balio handikoa. Zuei esker, daude bizirik eskola txikiak eta hoiz eskatzen dizuet. Lan horretan segitzea, eutsi goiari, eguraldia lagun disfrutatu gaurko egunez, eta denok ondo pasa dezagula, eta datorren urtean lekuko hartuko dutenei ere, bide horretan aurrera segi dezatela. Beraz, gora Gipuzkoako herri txikiak, gora eskola txikiak, eta gaur bereziki hala egokitzen delako, gora Aginako eskola txikia. Egon deizuela. Eskerrik asko, Xavier. Bale, eta gonburi arte hezkuntza sailburuari, torri, gerturatu gure gana. Bueno, pues, egun on guztioi, familiak batez ere, eta gure protagonistak, gazte eta ume guztiak. Eskola txikiek urtero batzen gaituzte, Gipuzkoako txokoren batian, eta beti da atsegina jaionetan parte hartzea. Eskerrik asko. Eskola txikiek xarma berezia duzue. Oso hurbileko hezkuntza eskaintzen duzue, hezkuntza komunitate oso estua zarete, eta gainera, bizia ematen diozue auzoari, herriari. Ez da gutxi, esaldi bakar batien esateko. Asko eman duzue eta horregatik zarete hainmaitatuak. Baliteke, oraindik ere eskola txikia zer den ondo ez dakienik egotea. Batez ere hirietan, baina nire ustez, gero eta ezagunagoa da egiten duzuen lana. Eta ezagutza horrek, inbidia apur bat ere sortzen du leku batzuetan. Esan bezala, hezkuntza komunitate txikiak zaite, baina horrek, hain zuzen ere handi egiten zaituzte. Gurasoek aur guztien izenak ezagutzen dituzue. Edozein ikasle guztien maizu edo andereño sentitzen da. Naiz eta zuzenean bere irakaslea ez izan. Konpromisoa eta elkarlana dira zuen ikur. Baina zuen ontasun guztia ez da ikaslei eskaintzen dizuen hezkuntzan bukatzen. Askoz gehiago zarete. Eta hori, eskola txikia duen edozein herrik ondo baino hobeto daki. Haur eta gazteak esteaz gain postasuna ematen diozue inguruneari. Ume txikiri gabeko herria, herri txikia da. Zuek, zuen aldetik dena jartzen duzue, eta guri dagokigunez, alegitzen gara gure esparrutik dagokiguna bultzatzen. Datorren ikasturtean zehar, 3 eskola txiki berrik ateak irekiko dituzte. Guretzat oso pozgarria da Arroako, Oikiako eta Alkizako hezkuntza komunitateek hezkuntza azpiegitura berrituak izatea. Sarritan, aipatu izan dudenez, hezkuntza sistemaren kalitatea beste gauza askoren artean azpiegituretan ere oinarritzen da. Gure asmoa, gure nahi eta gure aleginak norabide horretan daude zuzenduta. Beharrak identifikatzen,
eta lehentasunak ezartzen alegitzen gara, alden neurrian burutu alizateko. Datozen hilabetetan, irekiko diren eskola horiez gain, antzeko beste proiektu batzuetan ere murgilduta gaudila da. Edozein proiektu bultzatzeak bere denbora darama. Ez da egun batetik bestera lortzen den zerbait, baina epe laburrean adibidez honako hauek aurreikusten ditugu. Angiolsako eskola handitzea, Itsasondoko Urkiperri eskolan ikastetxe berri egitea, edota Zeraingo eskolako hobetze lanak. Lau hauen epeak aurrerago zehaztuko ditugu, baina gure plangintzan jasota jada eta ekingo diogu. Hauen guztiak eta beste batzuk hurren urteetan zehar burutuko ditugu. Planifikatuta ditugu jada. Beharrezkoa da etengabeko hobekuntzak bultzatzea eta horretan gabiltza. Nire aldetik besterik ez, benetan eskertzen dizuet eskola txikietan egiten duzuen lana ikasleen eta familien onerako. Segi horrela, hezkuntza herri erronka dugu eta elkarlanean aurrera egingo dugu. Gora eskola txikiak! Bueno, Alberto, sei kontatzen. Zer, guain netxan da. Irutzez pasaizu ere ni aginetarra naiz, aginan jaiua, eta aginako eskola txikin ibilitakoa. Leheno eskola zan ez eskola txikia, zan aginako eskola. Gero txiki bihurtu zan, momentu atien, guardon aginako eskola, bagarri zan. Ni aginatarren berezitasun bat, eta gauna, ni usur bilan 11 urte bizi naizela, baina aginatarra dago berezitasun bat, berdin du, 40 urte pasatzen matxozu, Argentina bizitzen, horreta, aginarra izaten jarraitzezu. Nahi da zentua dakazu. Aldiz, Txaloiteue aginarrak dialako, aldiz, kontrakoa, agina bizitza tartzeana, egotzu 3 hilabete ere baldeba gezki, guai aginarra da. Bueno, ez nuke beste esango. Ni, aginataren berezitasuna da, Nik baten bat etxen badakat eta ez nuke beste esango, baina segi. Aginako eskolako nire zeak kontzatuz, 1980an, 80 bat ikasturtean hasi nintzen, orduntxe oindikan zeon la vieja eskuela, la vieja señorita deitzen erian andereño bedi, bi andereño zauden, señorita Tere eta señorita Mertxe, eta gaztelera zenbat egin duen. Castellanos. Castellanos. Primero de EGB, Castellanos. Zenbakik eta importantena Castellanos. Gero hori da, Euskalduna nere generaziokoak eta sartxuak eta dakan berezitasun hori. Baizu, edadioetan numeruak eta ikasteia, zenbakik Castellanos, eta gero beti horgatzen zaizu. Erasoin tokita jute zeralare, dene ja esaiazuta, 3-4 Castellanos, saltatzen da. Castellanos kutsu, bai? Beste generazio bat zehala kontuatzen nahi naiz, Alberto. Bai, pentsatu zertan jolaste gendungu, ikasturtia, 80 bat ikasturtietan, errekre bat atxe ginen, jolas gara jaurun errekreo zan. Errekre bat atxe ginen da, orduan, egontzan, Espainialdian, kriston bombazo notizia gauetan gehiago, baina be garazila izan duzun. Eta jolaste ginen, patitxo etortzen ginen da, batzen zan da, hola, soy tejero, todos al suelo, eta lurre gotatzen ginen da, no? Hola jolaste ginen. Bueno. Eta zan, ni tejero da. Zan bizi. Eta gero, bueno, gehiagin dut gero, de repente, primero de GB, eta izen pasazan, ni nire Nikola Manu, nire zeak nien, jolaga gozaldu, eta ondo bizi ginen, ikiarri ondo, gina ondo. Pero de repente, segundo de GB aietu ginen, jo jazan, bigarren, ese es O-H-O. EGB-tik, Castellanos, bigarren maila pasatzean, muga pasatzean onda, oiak? Eta Euskeraz. Eta euskeraz dena? Eskerrak. Dana euskeraz, izan zen trantzizio gara ja, da dana euskeraz, da euskeraz. Bera. Hoxe kontatu nuen. Uste nuen, nire burun interes gara jagoa zen, baina anedotikoa gehien bat. Gusta handu dia entzuten, Alberto, gusta handu dia entzuten. Bai, gustoa gaina, Baina, bueno, agina, ni agina iritsi nintzen, karrera bukatu aurretik. Bilbon ikasten neon, aspaldi da baitare, eta gurasok deitu ziaten. Ia musika emate etorri nahi nun. 2 irakasle zituzten ordun ere, 2 bakarrik. Ez musika, ez gimnasia, ez ingles eta ez beste inor. Ta antxe etorri nintzen ni. Iten un hastia Bilbon ikasi,
Ostiralen eguerdiako etorri, eta eskola arratsaldez, ostiral arratsaldia musika saioa ematen nun. Gustoa, urte batzukin itu nola. Ta Alberto, baldakizu zenbat ikasle zeuden ordun eskolan? Oda. Lehenengo urtean 10. Bigarrengoan, hasi hemen ikustete ladurrian daola. Bukatu zuen, 6. maila, eta 9 ume gelditu zian eskolan. Baina nola 9? 9, 2 urtetik 12 urtea, 9 ume, edo 10, edo 11. Baina hala ere, zenbat maitasun, eta zen ondo eote ginen. Kuadrilla, eskorra zinaten, Bai, gurasuak ordun bai lana, tinko eutsi ziren eskolai, lan asko intzuen, propaganda asko intzuen, eta txikik etorri zian, ume txiki gehiago, horretik ikustetut. Sartu zian eskola, asko sofritu zan urteaitan, eta eutsi intzizaion. Ta oain, gaur egun, 51 ume daude eskolan. Aginako eskola osasuntxu da, eta hoi dena, gurasuai esker da. Hemen eutsi due, tinko, urtek eta urtek, zailak eta erresak. Baina oain, gaur, denok hemen gaude, zarrak eta gaztiak, umiak eta ja ezain umiak. Denok hemen, haupa agina! Gaur bukatuko du bere urtea. Gaur, gure lekukoa urte guztiin irakasle gelan eukideuna, beste eskola batea jongo da. Aizarnara! Daino bezarrago hemen, lekuko hartzeko. Bada. Eta lekukoa pasatzeko dantza bat prestatu deu. Dantza hoi gustora eta alai, gugean bezala, lekukoa pasatzen saiatuko geaz aizarnakoi. Disfrutatu! Zurrun katu zame, txakabeztu gora bera kare zidua. Bide gitxikien dizura, amaitasuna da behar dutena. Herri oso baten anzoa, biltzen da neuren trikitisa. Kanta horitik anegualdera, ume txiki baten irripara. Aizarnako danan partetik, egun hau prestatzen hartu duzuen lan guztiatik, ondo pasatzea etorri geha. Festa hauek oso garrantzitsuak izatea ez, aipatu den bezala eskola txikilek bizik nahi ditugula aldarrikatzeko ez da. Aurten agina tokatu zaio, guri hurrengo urten tokatuko zaigu, eta danak ongi etorriak izango zate, ordun ere, baina gaur aginan tokatu zaigu, aldarrikapen aitea, festa aitea, eta eskola txikiak biziri nahi ditugulako, ondo pasa, eta nahi, eta egun eder bat aberpa. Polita, oso urte polita, opa dizuet. Listo bat, txalo bat!
eskerrik asko agina, urte guztiko lan fina, gaur ondo pasata izan dadila, egun ederta bikaina, eskola txikien jaia, kolore txuta alaia, bihur dadila, txikitasuna, elkartasuna nibaia, aginatik aizarnara, ongi etorria zara, izango dugu jana musika, jolasa eta algara, eskola txikien jaia, kolore txuta alaia, bihur dadila, txikitasuna, elkartasuna nibaia. Bai, bakit guain bate baino gehiago gaipatu, gehonek gaipatu dugu eskerra lan indezeno eta igual pesaua gertatzen eskerra, bai, bakit lehen hori esan dugu eskerrik asko, bai, hemen gaino eskerrik asko, bai, segit. Baino, alare, azken ukutxu, eskeman bierra dago, porque benetan, nik benetan, agurnek benetan, gu benetan eskerrak eman nahi dizkio, ondorengo... Zerrenda luzia da. Zerrenda luzia da. Baina ezin deu izenik aztu, bale? Da, aipamen... Castellanos esango nugu bezala, ke menos, aipamen matikia baino. Ze gutxillo. Ze gutxillo, eskerrik asko. Bale, zuen ni primero de GB nula. Claro. Batzutan bat eta bestetan. Gero bigarren obatxe. Ja. Eman ba, antolatzailezikin hasiko gea. Goazen? Eskerrik asko, Gipuzkoako eskola txikiai, San Prasku guraso elkarteai, eta eginako herri eskolai. Usurbilgo udala, Baikara Gipuzkoako guraso elkartea, Eige guraso elkartea. Babesle diren Gipuzkoako foru aldundia eta Eusko Jaurlaritzari. Ta laguntzaileak, Izagirre Mariskoak, Elangulero da Aginaga, Agina Piperrak, Noraia Nautika, Aginaga Sagardotegia, Aginaga Hotela, Urdaira Sagardotegia, Angoiko Arrautzak, Txapartegi Arategia, Maio Zangulak, Larburu Garraioak, Galarraga Garraioak, Aranburu lora den da, Berezi Hartua Arrostegia, Sekaina Arretegia, Lakteos Bordatxo, JM Zaldua, Andres Buño eta semeak, Autoguria, Arrate Egoitza, Berdiola Kooperatiba Fagor Automation, Hiru Arkaitz, Etxebeste Jatetxea, Bixen Illa Paindegia, Elespe Illa Paindegia, Kantabrika Arraindegia, Espuru Autobusak, Aliporos, Manterola Angulak, Goenaga Esnekiak, Zuekin Informatika, Atxega Mariskoak, Bake Kafeak, Kentuene Jatetxea. Aia, urare biarka benukea dukatzeko. Txalo bat. Baina, ez te bukatu bandia gornez, ez te bukatu. Azken oharra. Egitan azkeneko izango da, Bale, bueno, agurtzen hasita, saiatu agina garbi mantentzen, bai? Gune guztitan topatuko dituzue, edukiontzi, kolore guztitakoak, mesedez saiatu birtziklatzen, agina garbi eta txukun aurkituko dezue, eta holaxe eotea nahi deu gaueko 8:00, bale? Oain bai, azken abesti batekin, 2019ko eskola txiki egunari emango jau hasiera, hasiera luzia, Hoi da, eta oain, hasteko, guazen gure giarrak eta ez urdura guztik eta moitzen hastea, hortarako gure txikik lagunduko digute, bai, denok gerrilla moitzeko prest, denon lana da, bai? Beroketa bat ingo deu txikienekin eta denok dantzara.